Olaia, zer da lantzen ari zaretena aktibatu tailerretan, eta nola? Aktibatu hitzak berak dion bezala, aktibatzeko gaiak edo baliabideak lantzen ari dira. Hemen erabiltzen dugun metodologia da bizitu eta gero bizitu ostean ikasiko duzu edo ikusiko dugu teoria hori, ez nola bai. Batez ere hartzen dugu pertsona hiru planotan. Lantzen da pertsona bezala, pertsona talde baten barrenean eta era berean pertsona sistema baten barrenean. Orduan, pixka bat kronograma baten modura goaz, struktura bat bezala, pixka horiek lantzen, ez? Une honetan ari da talde planoa lantzen, pertsona galdu dugu, landu ditugu emozioak, autoezagutza, nolako behatzen izan daiteke mundura begira, proaktiboa naizen, erreaktiboa naizen, ze jarrera daukadan. Eta, pixkat laborategi moduko zerbait egiten dugu. Laborategi honetan ikusten diegu ausardiaz nahi dutena egiten, jarrera letik esan nahi dut, probatu dezatena nahi dutena, eta laborategian beraiek badakite gaizki egitea gauza normala dela, eta orduan ausardiaz egin dezatela provokatu egiten dugu bai. Askotan ikusten dira beldurrak, askotan lotxak, beldurrak, denetarik emozioak ateratzen dira, eta saiatzen gara pixka bat horiek ikusten normalak direla, baina era berean ere bideak, hemen espazio honetan bide eta erramita ezberdinak jartzen, beraiek ere aukera dezaten ze baliabide datozkien ondo pixka eta iroso ateratzeko eta benetan lortzeko nahi duguna dela aktibatzea, eta batez ere autokonfiantzaz ateratzea hemendik, ausardia zuteko lan mundura, merkatura, lanpostua sortzea edo dena.